Gezurra ematen du Biñoez. Badago Euskal Herrian gasolindegi bat, oraindik kaseteak saltzen dituna, eta hau topatu dugu hemen Getxon. Etorri, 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 eta ikusi ongi hau. Zotak aunitzeka aspaldi etzen dutulako horrelakorik ikusiko, kaseteak salgai alaitz. Noiz saldu duzu, azkenekoa? Gaur goizean. Egitan? Benetan. Gizon bat etorri da eta sei erosi ditu. Hain normala da, jendeak oraindik ere kaseteak erosten ditu? Bueno, badakizu, badago kotxe zaharrak dituen jendea oraindik, eta etxean ere batzuk badugu kaset reproduktorea, eta orduan, bueno, ba, presio horretan ba, bai, nozean behin saltzen da. Zergatik saltzen duzu, nostalgia kontu batengatik negozio egiteko, ez? Pentsatzen dut. Bueno, zerbitzu guztiak izatea gustatzen zaigulako eta bueno, ba, zerbitzu ba gehiago da. Ja, nostalgikoak zarete? Bueno, ez erremeste, ez. Ez da nostalgia kontua, da gehiago bueno, originalak izatea eta denetarik izatea. Jendea ze aurpegi hartzen du zinta hauek ikusterakoan? Ba, begizabali gelditzen dira eta harridura aurpegiarekin begiratzen dute. Eta zu noiz saldu duzu zure azkenengo kasetea? Ba, orain dela bi aste, bi saldu egin dituen. Alaitzek gaur goizean zutela bi aste, orain di badago salmenta orduan. Bai, badago. 50 urte bete ditu kaseteak eta gasolindegietan ez ezik, kalean ere oroitzen da jendea xarma berezia zuen kaxa txiki honetaz. Horatzu da zer emon behar, egoinatu beharra, gero inoiz urtetu zanean, hau, bueno, barruko zinta hori edo. Trebatu egiten ziren askotan, batez ere kotxeko... Kotzetako... Asko ibilita poskatu. Bai. Apurtzen zanean, ostiko batez, konpontzen zan be bai, oseak... Guain baino erraixak orduan, ez? Bai. Ba, nik gogoratzen dut hori bike boligrafo batekin bueltak ematen. Ba, bai, nor ez da oroitzen zinta antzinera edo gibelera pasatzeko, bi boligrafoa sartu eta horrela egin behartzenekoa. Edo tabu dugu egiteko, horrela. Aze garaiak, musika ditzeko zintari buelta hemen behar zitzaionekoak. Ze kasete zenukan etxean? Ba, nik uste dut ume kantak eta horrelakoak eta azkena Spice Girls. Apoia Records, Kortatu. Atxe Sukarra. Itoiz, Neu Gorriak. Linton Town. The Beatles. Amistades Peligrosas, Joaquin Sabina. Queen, bebai. The Smiths, Pink Floyd, Dire Straits. Xarma berezia daukarne. Umiei eragusten diegu tarteka, behitxola entzuten genduen musikia eta begitzute otzeko motrogloditak. Rekordotarako polita da, ez da? Oso polita. Ikusten duzu, 50 urteren ondotik, oraindik ere jendeak irri batekin oroitzen du kasetea. Algortatik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.